Mm -hmm. Mm -hmm. Azkoitian jaio zen mila saspireun dalaroa gaztea zela aita hil zitzaion. Horrela, bera eta Juan Jose Neva markinara joan ziren osaba Juan Antonio apaiz idazlearen gana. Osabak latine irakatzi zion eta idaztera animatu zuen. Euskaraz idatzi zuen lehen emakumetzat hartua izan da, eta hain zuzen emakume idazlea eta ikasea izateagatik azalpenak eman behar izan zituen. Bere idazlanik ezagunena ipui honak da, eta bertan ezoporen berrogeita mara legien itzulpena egiten da.